Hau izango litzateke Soul Out, Onkixinen laugarren diska. Berezitasuna da, guk bakarrik indakoa dela etxean, hau ja etxean grabatu dugu dena, gero bai masterizatu kanpoan, baina lehenbiziko lana izango litzateke guk egin duguna dena, ez? Jarraitzen du Onkixinen hildoa, ez? Elektronika musika egiten dugu, elektriko ikutu batzukin, baina izango zen jarraipen bat ematen dugu gure soinuari. Aurrekoa zanik Ikomori, bizi izan genuen egoera bat oso berezia izan zana denok etxea sartzen ginala, eta hau izango zen pixka bat Soul Out, ez? Pixka bat azken aldi honetan, gu bizi dugun egoera ikusita, askotan sentitzea pixka bat kanpoan, ez? Hoi da pixka bat arimatik kanpo, ez? Eta gero bizitza honetan ere, non dena nahi dugu saldu, dena nahi dugu zea, pixka gure buruari ere autokritika txiki bat egiten dugu, eta hoi izango zen Soul Out, ez? Azkenean, gu beti musika erabiltzen dugu, bai ondo pasatzeko, disfrutatzeko, baina ere aldarrikatzeko gauzak. Eta hoixe izango litzateke, Onkixinen hurrengo diskoa.